oso akirioak dantzan utzi zuen pertsona. Bai, bai, alaxe da, eh? Tesa Andonegi, Alicia dugu gurekin eta horrelakoak ez dira egiten. Horrelakoak ez dira egiten, Tesa. Jende guztia dago zer gertatu zaio Aliciari, bizirik alda, zer gertatu zaio, jarraituko aldu. Ba, begira, sentitzen dut, baina jendeak horrela jarraitu beharko duz, zenik ez zindetu. Noski, badakizu, guk kontratua sinatzen dugu eta esaten digute, ezin duzu ezer esan. Bueno, baina, ez duzu ezer esan, Telecinco galdetzen bai zute Salvameko eta horrelako batzuk edo Antena 3-en edo horrelako eta baina hemen etxean, ETV-en, ETV-en... No, bai, noski, hombre. ETV-ko ikusle, nik uste, eskertuko luketela, zer bai jakitea, ez, zure pertsonaia Tesak, Tesak, erbarkatu, Aliciak jarraituko duenez, nola zein egoeratan, nik uste, bueno, kako garantzitsuak dira. Jarraituko dudala, bai, esan dezaket ez da. Hori bai, hori espero gendun. Nola jarraituko dudan, hori ostekatzen dira. Hori gero, hori gero, hori gero. Hori gero zego kontatuko dugu, nik uste dut zertxo bait izango dugu. Aze zabela dara, gabon. Gabon, bai, gabon. Zer modu zaude? Ondo, ondo. Azte nagusian, zeure irien? Nire irien, bai. Ondo? Ondo, ondo. Ari zara jaietaz disfrutatzen? Bai. Bueno, gari baten gehiago, disfrutatzen gehiago. Beste modu baten disfrutatzen duen, orain semeekin eta, bueno, beste modu baten. Bueno, beste modu baten ez dakit, baina iaz adibidez, badakigu Goenkaleko lagunekin eta, bueno, primeran pasatu zen dutela piraten abordatzean, bai, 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 atera ginen piraten abordatzean eta oso napasaren hori esan. Bai, bueno, izan zen, esperientzia sufritu ere egin genuen, ez? Bai. Noski. Zuek ere abordatu zintuzten. Bi hor dut erdi guretak, gainera, hori egin genuen gure balsa edo goizeko zertzitan. Eta gero bostetako, ja, puskatuta zegoen. Orduan, hartu egin genuen erako, etzegon balsari. Duntago, antzegon, baina etzegon. Baina, hori da, alegia, bada zuentzako egun oso divertigarria eta egunik politenetako bat, ez da? Bai, bai, gainera azken urtetako inventoa izan da eta oso positiba iruditzen zaitibia entzaten, bai. Zegia da, berez, zuretzako beste, eta zuretzako eta gainontzako entzako ere planik onena dela, irten, ondo pasa, parlamatxo polit bat egin, urren gogunean loo pixkat egin, deskansatu, ondartzara etorri, eta hori guztia, baina hori ere aldatzen da, neurri batean, edo zer. Bai, bai, adinarekin esan duzu. Adinarekin eta familiarekin, ez da, familia izatean, eta... Ez ez zertan, ez ez zertan. Ez ez zertan egiten goizuz, eta... Osak egiten dituzu, ez egiten dituzu horrelako irteratxoak eta parrandatxoak, eta... Bai, osak gozatzen duzu azte nagusiaz. Eta zuak ikusteko itxurari baldozu, gustatzen zaizkizu, planik egiten duzu horren inguruan, horren bueltan... Bai, nahiz oso zalea, baina bai, gozatzen ikustea. Ba, gaur gurekin hemendik ikusten dituzunean, gaurko gaina austriarrak, eta ikusuko zuen nolako sorpresak ikarriko dizkiguten, benetan gustatuko zaizkizu. Austria, bai, berriak, gainera, aurten etorri dira. Aurten, bai, bai. Hori da, Salzburgotik, Mozarten iritik etorretako hori dira. Bueno, Tesa, zure pertsonaiari helduta, Aliciari helduta, orain bai, nolako izan da denboraldia, zeuretzako eta pertsonaiaren zako ere bai. Oso... A ber, Aliciaren bizitza beti da oso gorra. Bai, ez da. Asko sufritzen du. Intentsua da, ez da, oso... Oso intentsua da, ikusko ditugu irudiak orain, irudi batzuk orain. Bai, eta gainera irudiak ere oso intentsua azten dira. Haze momentua batzuetan, ez da. Tentsio, drama... Oso ondo boro biltzen dituzu, ez da? Hori dik izakuzu, bai? Beharko, zinztela. Horre ikusten dugu tentsio hartegiarekin, momentu latzak pasatzen. Etxetik ikusten duzunean, Tesa, zuk ere tentsiorekin bizi duzu edo badakizunako zer pasako dena zain beste, edo zer? Nik kritikarekin ikusten dut. Batez ere, zuke bitxura bat ikusten. Baizik. Zer bizulo. Beti faioak ateratzen. Beti faioak ateratzen. Horrela ere ez zin da. Zer moduz, Martxelorekin? Oso arro nago nire denaz. Martxelorekin primeran oso laguna dut, oso laguna. Danak, egia zen goenkalen oso giro nagoekagun, lagun handiak. Bueno, urte asko dara matzazu, ez? Tesa, 2004an uste dut asizin dula, beraz, bueno, asi ez. Bederatze garren urtea izan. Bederatze garren urtea urtean, eta aurretik ere parte hartu zen dezu goenkalen. Bai, bigarren urtean honen zan, arobita malagoen. Bai, eta beste personaje bat egiten. Beste personaje bat egiten zein zan, orduan? Idoia. Idoia? Idoia, bai. Beraz gozak aldatu dira, ez, urte batzuetan, eta orain, bueno, Alicia, ba, gori-gorian horre dabilkigu goenkalen. Bueno, Alicia, gori-gorian goenkalen, eta hor ikusten duzue ondartza jendez gainezka, eta, bueno, ba, bor-bor egiten laizzer jarriko dela.
Amarrak eta berrogeta iru, bi minutu falta zuak azteko, eta guri asko guztatzen egun akaltxo bati helduko diogu, zaro? Horixe da, guz, begira, tesa. Guk egunero ona etortzen dene gonbidatuari zera eskatzen diogu. Urrengo egunean etorriko denari galdera bat bota diezaiola. Inoiz ez duzu jakiten urrengo egunean nor etorriko den emakumea den, gizonezkoa den, nongoa den, zer egiten duen, baino hori eskatzen dugu. Atzo hemen gurean, Ramon Agirre aktore izan den duen, eta ara zer galdera bota zuen, zuretzat, adi egon. Euskat topikoa izango da, baina bueno, Donostiko alkatera bazina, ze kenduko zenuke festetatik eta ze jarriko zenuke. Zer nago, faltan edo soberan, bota? Ja, faltan izango nuke parkinak. Parkinak eta parkatzeko lekuan, barra. Brigida. Baina, bueno, hori horrek ez dakit remide daukan, igual bai. Bueno, agian bai. Bai. Eta faltan ere bai igual, esango nuke, ez dakiten, egitarra bai ez diot kasu handirik egiten, hori egia da. Osa, behar bada alkatea atoriko zain bronka botaz. Baina, igual auzoetan, gauza gehiago, osa, hemen abitzen da zentroan eta aldezarrean, bulebarrean eta portuan. Festa hemen konzentratzen da gian eta auzoetan. Zabaltze hori, igual kalean izanako asko nabaritzen, hainbat auzoetan. Bueno, hemen izango dugu alkatea aztentan zer, gauzak ondo badoaz behintzat, berarekin itzordua eginda baitugu beraz, izango diogu Tesantonegik, zer eskatzen dion alkatea, bietuza. Eta orain? Tesa, zuk ez dakizu biharko egukin hemen norra izango den, izaroketan ikalakigu. Beraz, bota, galdera, kamarari begira, pentsatu ondo galdera, eratze galdetu nahi diozun, eta nahi diozunia nortxe dorkazu kamara, galkoaguna, eta... Ega. Zein da, festa batzuetan edo azten agusian, egin duzun, erokeririk handien. Eta gainera galdera rupatu duzunen lehenengo burrun baintzun dugu. Horrek zer esan nahi du, mentxe direla, dagoeneko suak, helen esan duen bezala guzak, austriarrak ditugu, Pirovision suetxe izango da, lehenengo aldiz hemen Donostian, lan ederra egiteko asmotan, eta adi ze asteratua. Sorpresak daude gaukoan, adi etxetik, benetan.